Tira, hirugarren lagun bati ere esango diogu sartzeko, ea gauza gehiago kontatzen dizkigun. Mikel da, eta Mikel gizarte hezitzailea da, orain prebentzioa elkartean. Hitzaldiak eskaintzen ditu ikasle, irakasle eta gurasoentzat. Gurekin da Mikel Cerezo. Kaixo, Mikel. Arratsaldeon, ongi etorri. Esker. Kaixo. Lehenik eta behin azalduko diguzu, Mikel, zer den orain prebentzioa elkartea, zein den zuen helburua? Bueno, egu bai, irabazi asmorik gabeko elkarte bat gea duela ja 20 urte, azkar esaten da, pasa denbora june egin zaigu. Eta gu egia esan drogomenpekotasun mundutik gatozela. Bai, drogan kontsumitzeagatikan arazoak dozkaten pertsonekin lan egitetik. Baina duela ja 9 bat urte ja esan genezake otxoari belarriak ikusi genizkiola sare sozial guzti hauekin, teknologi berri guzti hauekin. Eta hortik hasi ginen, teknia programa ditzen dioguna, edo Donostialdeko ikastetxetan guraso, irakasle eta ikaslekin aurrera ematen ditugun saio hauek. Baina berez gure elkartean hori eskuartze, familia eskuartzeak eta horrelakoak egiten genituen. Horrek esan nahi du, hemen ere adikzio arazo larriak detektatu ikusi direla, eta pentsa nondi zatozten, ez da? Eta noraino ikusareten? Hasieratik oso argi daukagu. Gauza da mugikorrak ez dira adikzioa sortzen dutena, aplikazioa baizik, bai, sare sozialak eta guztiek. Inor ez dakit mugikorraren kalkulagailuari engantzatuta ibili, ez da? Baina gauza da, sare sozial hauek hortarako prestaturik daudela. Gure atentzioa ditzeko eta alik eta denbora gehien hor eman dezagun. Eta beraiek badakite, berak esan duen bezala, Maiak esan duen bezala, burmuin oso inteligente asko daude Silicon Valley eta horrelako tokitan, horrelako aplikazioak nola egiteko eta nola gure adikzioa sortzeko pentsatzen. Egia da, azkenean... Zuek orain dela 10 bat urte hasi zineten dagoeneko esan bezala honi aurre hartzen. Sumatzen duzu azkeneko aldi honetan arriskuaz gerozta kontzientzia handiagoa dagoela gizartean? Bueno, arriskua beti horregondu da. Gizarte mailan egia da nik uste, sare sozialak denei iritsi zaizkigu batera, hori da kontua. Hemen ez daukagu bizi esperientziarik, beste gauza batzurekin bezala, ez? Beste alkoholarekin, o trafikoarekin, girabaimenarekin, ez daukagu inongo esperientziarik, ez? WhatsAppa 2009an denei iritsi zitzaigun batera, beraiei eta guri ere bai. Orduan, teknologi berri hauek 16 urte amazkite gure artean. Eta guk esaten dugu, azkenean, orain hasi gerala, zenbait erabilpen egin ondoren, ondoriak ikusten. Eta ondoriak zentzuk diren ikusten. Egia da, berak esan duen bezala, horrelako berriek pixkat zehatu egiten dutela, o jende aktibatu egiten dutela, baina bazeude lehenagotikan, pentsakera kritikoa gehiago lantzen dutenak, edo pixka bat honen inguruan, zergatik, nire seme-alabek, agianik ez dut nahi zirkulo hortan sartzea, eta zergatikan 12 urterekin zeinek esan du 12 urte. Ez dakigu, pixkat arraro gelditu zitzaigun adin hori jartzea. Eta azken aldian detektatu diren, albiste izan diren talde handi hauek, ezta? Eduki pornografikoak eta itxusiak dituzten hauek, nola jokatu behar dute ikasleek hoien aurrean? Zezuk gonbiapena jasotzen duzu, edo nahi gabe barruan zaude? Ezta? Hala gertatzen da, ez? Zer egin behar du, edo nola jokatu ezake horren aurrean ikasleak, edo gazteak? Hombre, edukiak behin ikusi ondoren, zemoetatako taldea balin bada, edo zergatik ez, zure baimenik gabe sartu balin bazaituzte, ateratzen, kanpora ateratzen. Badakigu, komentatu bezala, ez dela bakarrikan Donostialdeko ikastetxetan gertatu, nik ere beste herrialde batzutara nijoa, Irunen, beste Donostialdeko edo, Gipuzkoaldeko zonaldetan ibiltzen gehanez, guk ere badakigu beste herrialde horietan ere, horre ere kontaktuak egon du direla, nerabeak sartu egin dituztela, eta toki batzutan batzuk atera egin direla, eta beste batzuk ateratzeaz aparte gurasoei kontatu dietela, ez? Horre esan genezak esaten dugu, hori da heziketa digital on bat egin denaren isla, ez? Hor ikusten da, ondo egin dugula, ez? Azkenean. Horiek ere bere kabuz ikuste dutenean, nik ez dut hemen sartuta egondu nahi, nik ez dut honen partaide izan nahi, eta orduan atera egingo naiz. Gaur egun esaten da nerabeak natibo digitalak direla. Zuk zer diozu horri buruz? Neri umezurtz digitala gehiago gustatzen zaitu. Azkenean ez diegulako erakutsi. Gure bizitzako beste prozesu askorekin ziketa oso barneratuta daukagu, errepid zebrabidea gurutzatzelako garaian, ez diogu zebrabidea nola gurutzatzetan asaltzen eta bakarrikan uzten. Guk beraiekin gaude, ondoan gaude, 1000 alditan beraiekin gurutzatzen dugu, eta ja seguruago ez, azkenean autonomia bat landu behar dugu gure seme-alabekin. Eta honekin ere berdina egin behar da, baina aldez aurretiko heziketa bat eginez. Ezin diogun mugikorra 16 urtera arte atzeratu, bale. Eta zein dugu, 16 urtetan mugikorra hola eman?
nola da, erabiltzen irakatsi beharko genieke. Horregatik, natibo digitalak, jaio direnean gauza guztia bekortzeu delako, baina hori bakarrik. Ez ezakit erabiltzen eta guk ez diogu irakatsi. Baina ez tegulako nahi, baizik eta guri ere inork ez tegulako irakatsi. Orduan, prozesu hortan dana gabiltza pixka bat galduta bezala. Guere nahiko umeztu urtz, ezta? Bere umeztu urtzak, baina guere bai, ezta? Eta gainera, behar bada gure garaian edo beste garai batzutan, gazteagoak ginenean, zerbait gertatzen bazen, ekintzaren baten aurrean, oso garai desberdinak ziren, gaur egun argazkiak, bideoak, asko aldatu da mundu hori belaunaldi batetik bestera. Guztiz. Pixka bat atzera begira ez, gure lehenengoko garaiko mugikorrak nolakoak ziren ez, eta gaur egungoak nolakoak diren ez. Gainera, nik esaten dut gaur egungo gizartea presaz josia da bilera, ez? Ez tegulako erreflexiorako denborarik. Osea, dana momentuan izan behar du gure ikastetxetan, eta berak ondo esan dezake, ez daukate pazientzirik, gauzak dana momentuan izan behar dute, gure arreta denbora ere gutxitu eginda izugarri, eta hori, mugikorrek ere hortan ere zerikusia daukate, azkenean dana momentuan dela. Eta horrek ze arrisku dauka, gauzak ez dituzula reflexionatzen. Orduan, argazki bat atera eta batean, 2 segundutan, ez dakizen bat taldetan ja banatua dago. Eta horrek daukan eraginarekin, azken finean, nik esaten diet ikaslei, internetek ez dauka Alzheimerrik. Osea, internetera igotzen den zer gauza, hor geldituko da urtetan. Osea, ez da desagertuko. Oso zaila da. Justu, Mikel, aipatu dezuna, eta ni ez dakit gehien kezkatzen hauen gaia da, baina bildurtu egiten hauena da, hain justu, dana ez, eman da atorkigun hortan, askotan burua ez dugula altxatzen hausnarketarako ere, ez da? Eta galdetu nahiko nizuke, eazuk ikusten duzun horrek ero kanpora begira, ez da herrigintzan edo militantzian, edo zer nahi, ez dakit, iraultzaile edo ekintzaile izateko horrek ere pentsatzen dut, ez? Ardi bihurtzen gaituela. Hori, antzematen duzu urtetik urtera eragin hori gazteengan? Bueno, nik uste baietz. Azkenean, talde partaide ez. Talde edo, hartalde partaide ez. Bai, klaro, azkenean, esaten zuten ez, garai baten ez, erlijioa zala ez, herrialdearen droga edo ez, la droga del pueblo. Nik uste mugikorrekin ere pixkat berdina egiten dela. Zenbait dokumentaletan ere horren inguruan hitz egiten da azkenean, ez? Da nola teknologia hauen, enprese handia hauen atzekaldean ze ideia dauden, ez? Azkenean ere bai, jendea entretenituta aukitzea da. Porque entretenimendua besterik ez da. Sumisiora ez, ez da. Hombre, Instagramean sartu eta hor eman ditzazkezu 5, 20 minutu, 45 minutu, eta atzea konturatzen. Nik normalei mugikorrei ditzen dira eta denbora lapurrak. Azkenean denbora lapurtzen gaitu zelako. Eta hor zauden bitartean ez duzu beste gauza batzutan pentsatzen, o ez dituzu Asierrak esan bezala beste gauza batzuk egiten, ez? Azkenean galdu egiten duzu, ez? Denbora berdin pasako da. Gauzuk erabakitzen duzu hemen aurrean pasatzea edo beste gauza batzuk egiten pasatzea. Mikel, eta beste kontu bat lehen Amaiak ere aipatu duena, ez da, mugikorrei buruzari gara, baina aurretik pantalla asko daude. Etxeetan, garai batean telebista zen deaporrutzat hartzen genuena, baina tabletak eta abar, pantalla pila bat daude aurretik ere. Ez que ja eozen etxetan. Zeinak ez dauka Smart TV bat, ez? Ja nik gurasoi esaten diet, guk ja ez dugula telebista ikusten, telebista kontsumitzen dugula. Eta kontzeptu hortan ere zer ikusi da asko atorratzetikan, ez? Ja, dana hor dagoela, pantaiak, tabletak, dana, ja, labeak, etxeko labeak eta ja internet bitartez piztea dauzkazu, osea, el internet de las cosas edo ditzen dena, osea, izugarri sartu zaizkigu etxeetan. Eta karo, gure seme-alabek ere bai gu ikusten gaituzte olakoak erabiltzen, txikitatik. Orduan, imitazio lana hor dago, gugera lehenengoko, etxean egin dezakegun lehenengoko eredu ona. Pantaiak alde batera utzi, gutxitu, zergatik ez. Eta adin oso txikitan ez ematen hasi, leheno komentatu dezutena ez, oso txikitan ematen zaizkiela ja, izugarria da. Neri zenbait ikasetxetan lehen hezkuntzan, ez aurre hezkuntzan eskatu diate gurasoentzako tailerren bat prestatzea, pantailak kentzeri dauzkaten. Aurre hezkuntzan, Pentsa. Gain mamitsua eta sustrai asko dituena zelantzari gabe. Amaia Agirre, gaurko gogoeta? Lehen tresna eta baliabide bezalako hitzak nik zentzu baikorrean bizi nituen aurrera egiteko edo garapenerako lagungarri bezala. Gaur egun tresna esna zegoen hipnotizatzeko tresna bezala ikusten dut, eta baliabide balio librearen antonimo, ez? Mugikorrean omen dugu mundua, baina ze mundu. Mugikorrak eskuartean hartu dugunetik, etxeak eskuetatik ihes egin digu,
pantalla da taktila den gauza bakarra, amaitu baita lagunarteko ukitze hori, lehen teklak zapaldu egin behar ziren, orain norbait zapaltzeko teklak bihurtu ditugu. Identitate digitala da gure bizi itxaropena, eman elkarri bakea, esaten zen Elizan, gurasoek umei gisan gaur egun ez dat hori eta eman pakea. Akabo parkea eta jolasaren partea. Altxaburua esaten diegu, baina ni ere hau dena esaten pantalla bati begirari naiz. Erregu gutxiago eta eredu gehiago eskaini behar ditugu gurasoek ere, eseri seme alabekin eta solastu, eta bereziki jolastu. Apa, Maia, ondo. Eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren. Eskerrik asko. Eta bihar arte. Eta hirukote, mila esker bisitagatik, eta animo, denok badugulako zer egina, zer pentsatu eta zer osnartua. Eskerrik asko benetan. Nahi duzun arte. Ondo segi, eskerrik asko.